Ongi etorri, Zarautzen Zientzaz Blai 5. ekitaldira. Txalo bat, mesedez, 5. ja. Osondo. Aurten ere, Innobazkek antolatutako zientzaztean barnean, Zarautz honen eskutik ekitaldi hau eskaintzen dizuegu. Hasi baino lehen Zarautz honi eskerrak eman nahi nizkioe saio honetara gonbidatzagatik. Esan bezala, kimikari zarauztarra naiz, eta nire tesiko bigarren urtea egiten ari naiz Bartzelonako unibertsitatean. Nire tesia balioaltuko kontsumo produktuen iruzurrak detektatzeko masa espektrometriaren bidez estrategia berriak sortzean oinarritzen da. Lehenengo urtean, olioen iruzurra detektatzeko metodo bat garatu dut. Ondoren, sakonago azalduko dudana. Nire lehen ikasketak lasai ikastetxean egin dituen eta batxilergo zientifikoa egitera Donostiko lasaiera joan nintzen. Ondoren, graduko ikasketak Euskal Herriko Unibertsitatean egin dituen eta kimikako azkenengo urtea Ameriketan pasa nuen, hain zuzen Austineko Texas Unibertsitatean. Bertan, kimika inorganikako ikerketa talde batean gradu amaierako lana egin nuen, eta ondoren, Bartzelonako Unibertsitatean kimika analitikako mastera egin nuen. Masterreko gaia gustatu zitzaidanez, doktorautza bertan egite erabaki nuen, eta doktorautzak 4 urte irauten ditu, eta nik nahi dituen bi gauzak egiteko aukera ematen dit. Irakasle izatea unibertsitate mailan eta ikerketan lana egitea. Nire taldeak CCM izena du, eta izenaren oinarri erabiltzen ditugun teknikak dira, kromatografia, elektroforesi kapilarra eta masa espektrometria. Taldeak 4 laborategi ezberdin ditu, 5 irakasle osatuta dago eta 7 doktorautzako ikasle gaude bertan. Urtero, 4 edo 3 master ikasle izaten ditugu eta baita graduko ikasleak ere. Horrez gain, urtearen arabera, Erasmus ikasleak zein beste programa batzutako ikasleak ere izaten ditugu laborategian lanean. Erabiltzen dugun teknika garrantzitsuena, kromatografia masa espektrometriari akoplatua da. Aztertu nahi ditugun matrizean, aztertu nahi ditugun konposatuen arabera, adibidez, konposatu lurrunkorrak badin badira gaz kromatografia erabiltzen dugu, eta likido batekin atera daitezken konposatuak badira, aldiz, likido kromatografia erabiltzen dugu. Gure helburua metodo analitikoak garatzea da, eta horretarako etapa batzuk jarraitu behar ditugu, ondoren azalduko dizkizuanak. Olioaren kasuan, erabiltzen ditugun matrizaren arabera, dituen grasak interferentzia asko sor ditzake hurrengo analizietan. Beraz, lehenik lagin tratamendu bat egin behar da, garatu behar da, interferentzia hauek eliminatzeko. Behin tratamentu optimoa dugunean, kromatografian bidez, konposatu hauek banantzen ditugu. Banaketa hau, konposatuen propietateetan zein zutabearekin duten interakzioetan oinarritzen da. Behin banaketa hau lortu ondoren, ikus daiteken bezala, piko hauek identifikatu ahal izateko masa espektrometria erabiltzen dugu, non konposatuen estruktura eta identifikazio fidagarri bat ematen digun. Gainera, horrez gain, gaur egun garatzen ari diren ambient teknikak erabiltzen ditugu, non hauek masa espektrometrian oinarritzen diren. Teknika hauek lagin tratamendua eta kromatografiaren denbora aurrezteko aukera ematen digute. Baina oraindik ez dira besteak bezain indartsuak. Gure taldeak 3 arlotan egiten du lan gehien bat, ingurumenean, produktu naturalen analizietan eta elikagaietan. Ingurumenaren inguruan, ingurumenean aurki ditzakegun konposatu kutsakor iraunkorrak aztertzen ditugu eta gainera Aguas de Barcelona enpresarekin egiten dugu lan. Bestalde, produktu naturalen inguruan, hainbat enpresekin egiten dugu lan drogen analiziak egiteko. Adibidez, gaur egun Bartzelonako antidopin enpresarekin egiten dugu lan metodo berriak jartzeko joko olimpikoetan erabili ahal izateko. Gainera, beti izan da elikagaien arloa, arlo garrantzitsu bat gure ikerketa taldean, eta orain arte lan asko egin da packaging arloan, hau da, elikaduren
edukiontziak elikaduretan izan ditzaketen efektuak aztertu ditugu. Gaur egun, autentifikazioan eta iruzurretan zentratuta gaude eta nire tesia bertan oinarritzen da. Nik Generalitate de Kataluniako nekazaritza elikagaien laborategiarekin egiten dut lan. Modu honetan, nire tesiaren gaiari hasiera emango diot. Azeitunak biltzean, errotetara eraman eta bertan usaina, kolorea eta zaporea kentzen ez dioten prozesu mekaniko zein fizikoen bidez, oliba zukua lortzen da. Prozesu honen bitartez, oliba olio virginia extra lortzen da, baina olio honek ez baditu finkatutako parametro organolitikoak lortzen, olio lanpantea konsideratzen da, eta hau ezin da merkatuan saldu. Horregatik, olio hau errefinazio prozesu batzuetatik igarotzen da aziotasuna, kolorea eta usainak kentzeko, eta olio findu hau merkatuan saldu ahal izateko 20-30% batekin olio virgin extrarekin nahazten da, horrela oliba olio bezala saltzeko. Prozesu honen kostua oso garestia denez, zeinbait kasutan aurkitu da 20-30% olio virgin extra gehitu ordez, 110 bat gehitu dela, eta bitartean elikagaitan erabiltzen diren koloratzaileak gehitu direla, kolore hobeago bat emateko, eta horrela kalitate hobeagoa dutela adierazteko. Olioari kolore berdea ematen dion konposatuak klorofila da, baina hau erraz degradatu daiteke olioaren ekoizpen prozesuan zein biltegietan. Degradazio honek magnesiaren galera bultzatzen du eta feofitina izeneko konposatu bat sortzen du. Ikus daiteken bezala, olioaren kolore berdezka batetik marroizka batera aldatzen da. Gainera, kobrea gehituz gero, kobrezko klorofila komplexu berde bat sortzen da, non hau egonkorragoa da klorofila baino, pH eta temperatura aldaketei. Honen ondorioz, hainbat koloratzaile berdea konposatu honetan oinarritzen da, eta hau da gehien erabiltzen den koloratzailea olioei kolore berdea emateko. Horrez gain, beste hainbat pigmentu ditu olioak, adibidez karotena eta luteina, eta hauek ere koloratzaile moduan saltzen dira merkatuan. Eta horregatik, arrazoi honengatik dira nik aztertzen ditudan konposatuak ondoren olioetan iruzurra bilatzeko. Lehen esan bezala, lehenik langin tratamendu bat egin behar da interferentziak kentzeko hurrengo analizietako, eta nire kasuan, fase solidoan erausketa bat egiten dut konposatu hauen banaketa lortzeko silikasko kartutxak erabiliz. Irudionetan ikus daiteken bezala, olioa kartutxoan kargatzean, interferentziak, klorofilak eta karotenoak bertan ditugu. Baina hexanoa gehitzen badiogu, interferentziak eta karotenoak eliminatzeko aukera dugu. Baina, kasu honetan, karotenoa gure intereseko konposatu bada, beraz, gerora honekin lan egin beharko dugu. Bitartean, klorofilak eta karotenoideak bertan itxatxita gelditzen direnez, azetona gehitzen diogunean, beraien ekstrakto garbi bat lortzen dugu. Lehen esan bezala, lipidoak eta karotena dugun disoluzioarekin, saponifikazio bat egiten dugu, lipidoak xaboi bihurtzeko eta horrela karotenoaren ekstraktu garbi bat sortzeko. Horrela, behin tratamendu optimo eduki ondoren, hauen banaketa egiten dugu kromatografia bidez. Konposatu hauek pigmentuak direnez eta konposatu esegazkorrak direnez, likido kromatografia erabili dugu ikerketa honetan. Ikus daiteken bezala, 10 konposatuen banaketa 8 minutu baino gutxiagotan lortu dugu, eta banaketa hau konposatuen propietateetan zein zutabearekin izan ditzakeen interakzioen arabera oinarritzen da. Kasu gehienetan, hiruzpalau, 2 edo 3 disolbatzaile erabiltzen dira separazioa lortzeko, baina nire kasuan laugarren baten beharra eduki dugu konposatuen jokaera ezberdintasunaren ondorioz. Behin banaketa lortu ondoren, piko bakoitzaren identifikazioari ekin behar diogu. Hau egiteko, gure kasuan, masa spektrometria erabiltzen dugu, eta masa spektrometriak lehen esan bezala estrukturaren informazioa ematen digu. Behin, masa spektrometriak honelako espektro bat ematen digu, non bere konposatoren masa karga adierazten digu, eta baita bere auskera garrantzitsuenak.
Are gehiago, energia handiago emanez gero, oraindik eta informazio struktural handiagoa lortzen dugu bere hausketa karakteristikoak lortuz. Hau, konposatu guztiekin egin ondoren, behin metodoa dugula, lehen esan bezala, kalitatezko parametro batzuk neurtu behar ditugu, eta kasu honetan, finkatuta dauden kalitatezko parametroak betetzen dituenez metodo honek, olioen analizietan zentratu gara. Horretarako, lortutako metodologia hau jarraituz eta sortutako pigmentu profila erabiliz, Espainiko 75 olio merkatuan saltzen diren 75 olio ezberdin erabili dira, eta lehenik Andaluziako olio mota ezberdinak aztertu dira. Datu kriminometrikoak erabiliz, hau da, estadistika erabiliz pigmentu profila honen emaitzak izatean, ikus dezakezuen bezala, oliba olioak extra virginetikan banantzeko aukera ematen digu pigmentu profil honek. Horrez gain, Espainiko leku ezberdinetako oliba olio virgin extra aztertu ditugu eta ikus daiteke bezala Euskal Herriko laginak Andaluziako eta Kataluniako laginetatik banatzeko gai izan gara. Honez gain, ikusi dugu, aztertu ditugun 75 lagin hauetan ez dagoela koloratzaile konplexu hauetako bat, baina jakiteko gure metodoak balio duen hau detektatzeko pertsonalki koloratzailea gehitu diegu hainbat laginei. Eta ikusi dugu gai izango ginatekela kontzentrazio oso baxuetan hau detektatzeko. Horrela, behin ikerketa egin ondoren, emaitza zientifikoak publikoki erakusteko aukera ezberdinak ditugu eta gure ibilbidean hau lantzea komenigarria da. Nire kasuan artikulu bat idatzita dut eta beste bat idazten ari naiz. Gainera, kongresu ezberdinetan parte hartzeko aukera izan dut, Bartzelonako hainbat kongresu nazionaletan eta Granadako beste kongresu batean, non aurkezpenak egin ditudan eta posterrak nire lana poster moduan erakutsi dudan, eta abuztuan Florentziako Kongresu Internazionalean egon nintzen eta posterrik onenaren saria irabazi nuen. Honekin nire aurkezpena amaitutzat ematen dut, baina bukatu aurretik nire taldekidei eskerrak eman nahiko nizkieke beraien laguntzagatik eta zuei zuen arretagatik. Oso zaila intzait zerbait entretenigarria kontatzea gas kromatografia edo fase solidoko erauzketa buruz, orduan zentratu nahi, hanek aipatu ditun koloratzaileetan. Koloratzaile batzuk azaldu zaizkigu eta koloratzailei buruzko historia bat kontatu nahi dizuet, eta historia horren bukaeran kontatuko zeate, egunero kontuatu gabe, intsektu bat jaten nahi zeatela. Hau da intsektua, bitxobola edo kukurutxa edo kotxinilla izenekoa da. Gero etorriko geha honea berriz, baina hengoz gobatu hontaz. Lehenengo kontatu nahi dizuet emarkadun zenbakei buruzko gauzatxo bat. Seguro ikusi duzuela, leheno aurkezpenen azaldu zaizkigu, eta kode batzuk dauzkaten zenbaki horiek, ez dakit norbaitek badakin zer dian edo zea dirazun honek. Askotan elikagaien konposizion ikuste ditugu, ez zenbakidun zerrenda luze batzuk, edo onak edo txarrak dian, galdetzen bai zuet, onak edo txarrak dian marka daukaten zenbaki hauek esango zenuten. Txarrak, minbizia sortzen dutela, ere esaten dute, eztabaida hor dago, daude adibide batzuk. Nondik dator hau dena, markadun zenbaki horiek txarrak diala pentsatzea, herritxo ontajun behar deu, da Villejuif, Paris ondoko hiri bat da, eta bertan dago ospitale garrantzitsu bat. Kontua da, 1977 urten, hainbat enpresetan lan arazo gehontzian, eta grebak eta arazo gari ontzian. Eta garai hortan atea zen gaur egun Villejuifeko panfletoa bezala ezagutzen den dokumentua, eta bertan azaltzen zian hainbat emarkadun konposatu, esanez konpainia batzuk zeudela, konposatu hauek erabiltzen, toksikok zianak, eta boikot modun panfleto hauek
kale atea zituzten, esanez Bilejuifeko ospitaleko dokumentu sekretu batzuk ziala. Gaur egun badakigu, panfleto hauek asmatu egin zituztela, nahita, ez zeukatela inungo oinarririk, ez zian atera ospital hortatik, baino egia da bulo hau izugarri zabaldu zala. Europa guztin, eta gaur egun ere iritsi zaigu, pentsatzea markadun zenbaki hauek txarrak diala. Eta hemendik dator 77. urtetik. Baina hori ez da hola, markadun koloratzaile hauek izan daitezkenak edo beste gehigarri batzuk, ez daukate zertan txarrak izan beharrik kode hau eukitzeagatik. Adibidez, hemen jarrituten 4 adibide hauek, jatorri naturaleko 4 konposatu dira, lehenengoa da azido zitrikoa, limoi batek daukana, bigarrena da kurkumina, kurkumak daukan konposatu bat, hirugarrena da landare batek daukan klorofila, E140, eta E160A, okerrezban hau leheno atea da aurkezpenen, hau azenarioan karotenok dira, konposatu guztiz naturalak. E-markak, adierazten bakarra da, Europako araudi batetan zerrendatuta eta kontrolatuta daudela, ez du esan nahi, ez naturalak sintetiko dianik, ez onak edo txarrak dianik. Ez adibidez, hemen dauzkazue, zerrenda luze batzuk, hainbat osagaiekin, horietako pila bat, ez zenbakidunak, ezakit, ezkerrekoak dauka, formaldehídoa, furanoak, azido oktadekatrienoikoa, eskubikoak ezakit, tokoferola, tiamina, irumetilbutanala, eta dena zer da, jango genuke hau? Bai, eta egunero jaten dugu. Ezkerrekoa da arrautz batek ugiko luken komposizioa, Europako araudian arabera, eta eskubikoa da platano batena. Gogatu honekin hasi naizela, bitxo hontaz, eta nola jate deun egunero. Koloratzaileek aipatu ditutela, bat eta zitzein nahi dizuet, hemen jarri dut bere formula goran, azido karminikoa da, kolore gorriko hauts bat, kolore gorri oso bizia daukana. Aspalditik erabilidana koloratzaile bezala, aztekak ja erabiltze zuten, hemen oraindik ez ezaguna zanen, eta Hernán Cortés eta bere konkistatzaileek iritsi zianen aztekangana, benetan harrituta geratu zian nola lortze zuten arropatan kolore gorri bizi horiek, azido karminikoai esker dakigu gaur egun dela. Hasi zian galdetzen, nondik ateatzen zuten kolore gorri hori, eta kaktus mota jakin batzutan agertzeian kotxinilla intsektutatik lortze zuten, hau da, pigmentu gorria. Eta nola lortze zuten? Kotxinilla horiek zanpatuta. Berain odola, kolore gorri oso bizi emateu, eta hortik lortze zuten arropak tintatzeko koloratzailea. Eta gaur egun ere erabiltzen da, E120 koloratzailea da, kotxinillatatik ateatako pigmentua, gutxi gora bera, 150.000 kotxinilla zanpatu berdia kilo bat lortzeko. Eta hartzen badezue elikagai askoren etiketa, adibidez fresazko gelatina, hainbat embutido, jogurrak, ikusiko dezue, E120 koloratzailea daukala, kotxinillatatik datorrena. 2012 polemika bat egon zen, Starbucksek erabiltzen zulako E120 bere frappuccinotan, eta, kriston iskanbila sortu zen, eta erretiratu inberri izan zuten, baina alare Europan onartuta dago eta erabiltzen da. Eta hau da arrazoia, ez dakit ezagutzen duzuen horbait, baina vegano askok ezin dute jan, kolore gorria daukan hainbat elikagai, E120 koloratzailea daukalako. Hoxe lehenengo historioa. Arratsalde on denei, nire izena Maider Kortajarena da eta unibertsitateko irakaslea naiz. Unibertsitatean lanean gabiltzanak irakaskuntzaz gain, ikerkuntzan eta kudeaketan ere ibiltzen gea lanean. Eta nik gaur ikerketa arloan egiten ditugun lanak laburki azaltzen saiatuko naiz. Ikerketan ibiltzeko ezinbestekoa da talde batean aritzea. Talde baten laguntzari gabe ezin delako ikerketa bat burutu. Eta gure taldeak eitxinon du izena eta hauek dira gure kideak. Nire ikerketa ibilbidea, hanek hasi duen bezala tesi doktoregoarekin hasi nun,
eta talde honekin burutu nuen ikerketa bat, Zarautzeko jende askok parte hartu zutena. Gure ikerketa lerroa pertsonetan dago oinarrituta, pertsonan oinarritzen gea, eta pertsonekin egiten dugu lan. Eta azken urteetan batez ere adineko pertsonekin egiten dugu lan. Pertsonekin lan egiten dugun enean, pertsonak dauden erakundetara joan beharra daukagu, beraien parte hartzea eskatzera eta bultzatzera. Eta horregatik hainbat eta hainbat erakundekin lan egiten dugu elkarlanean. Gure ikerketa taldeko buru batek, Jon Irazustak, behin esan zuen esaldi hau ekarri nahi dut honea, beak behin esan zuen osasungintzan muskulua irakasgai ahaztua dela. Bai mediku kontsultetan, erizain kontsultetan oso ohituta gaude elikadurai buruzko aholkuak ematea, botikei buruzko aholkuak ematea, baina ariketa fisikoko aholkuak ez ditugu hain pertsonalizatuta edo hain espezifikatuta ematen. Eta horregatik gure ikerketa arloa, ariketa fisikoa adineko pertsonetan bideratu dugu azken urteetan. Adineko pertsonekin oso lotuta egon daiteken fenomeno bat da hauskortasuna. Hauskortasuna organismo batek ditun funtzio gaitasunen beherakadagatik egon daiteken vulnerabilidade egoera bat edo zaurgarritasun egoera bat bezala definitzen da. Linda Fried, doktore estatubatuarrak, definituzun eta hauskortasuna diagnostikatzeko 5 irizpide deskribatu zituen. 5 irizpide horietatik 3 betetzen dituen pertsonak hauskortasun fisikoa duela esan genezake. Guk batez ere hauskortasun fisikoarekin egiten dugu lan, naiz eta hauskortasuna beste hainbat esparrutan ere ikus daiteken, eta esan dizudan bezala, Linda Friedek proposatu zituen 5 irizpideak dira ahuldadea, ibileraren martxan abiaduraren jeitsiera bat egotea, jarduera fisikoa gutxitzen jutea, pertsonaren mugimenduak gutxitzen jutea, norberaren neke pertzepzio bat izatea, eta nahi gabeko pixu galera bat egotea. Esan bezala, 5 irizpide hauetatik 3 betetzen ditu pertsonak, hauskortasun fisikoa duela esan genezake. Hauskortasun fisikoa oso zuzenki dago lotuta sarkopeniakin. Sarkopeniagian askotan entzun dugun kontzeptua da, baina modu simple baten azalduta da muskuluan infiltratuta dagon gantza. Muskuluek, badakizute, beraien funtzioa mugitzeko eta indarra ematen digutela, beraz, muskuluan gantza baldin badago infiltratuta, muskuluaren funtzio hau galtzen doa. Hauskortasunean dagon nekea, ahuldadeak, muskuluak lantzeko gaitasuna jeizten du, eta gainea sarkopenia baldin badu muskulu horrek, pertsonak oraindikanta neke gehiago, ahuldade gehiago sentituko du. Eta gurpil zoro batean sartzen gea hauskortasun eta sarkopenearen artean. Honek, eraman dezake pertsona, vulnerabilidade edo zaurgarritasun eta dependentzia maila bat izatera. Gure ikerketa arloak guzi honen inguruan eragiten dituzten arrisku faktoreak, parametroak eta bar ezagutu nahi ditu, goiztiarki detektatu alizateko eta honi prebentzio neurri edo prebentzio programak ezarri alizateko. Gurpil zoro hau nolabait apurtzeko edo atzera buelta egiteko. Linda Friedek oso ondo deskribatu zituen markatzaile edo irizpide fisikoak ondo onartuta daude literatura zientifikoan eta klinikan baita ere, baina gaur egun gure ikerketa arloan eta ikerketa proiektu askok bilatu nahi dituzte biomarkatzaile molekularrak nolabait hauskortasuna modu objektibo batean diagnostikatu alizateko, aurre ikusi alizateko eta hauskortasunen aurrean jar daitezken tratamenduen eraginak modu objektibo batean ebaluatu alizateko.
Gure 2015 urteko datu batzun arabera, egoitzetan bizi diren adineko pertsonen 19,75 bitarteko prebalentzia bat izan dezake hauskortasunak. Beraz, adineko pertsonen arazo garrantzitsu bada. Pertsona askoei eragiten dien arazo bada. Aurkezpen hontan, batez ere, Gipuzkoan burutzen ditugun ikerketa proiektu batzuei buruz hitz egingo dizuet, bestela asko luzatuko nitzatekelako, hala ere, Araban eta Bizkaian ere, hainbat ikerketekin gabiltza lanean. Gure ikerketa taldean, disiplina anitzeko personek lan egiten dugu, erizainez gain, mediku, farmazilari, nutrizionista, IBEFak edo kirolean adituak, psikologoak, biokimikalariak aritzen gera lanean. Konkretuki, Gipuzkoako zahar egoitzetan, ariketa fisikoko programa bat burutu genuen. Eta hontan, adineko egoitzetan bizi diren eta eguneko zentruetara juten diren pertsonek hartu zuten parte, eta ariketa fisikoko programa batean parte hartzera bultzatu genitun. Bi talde egin genitun, talde batean beraien eguneroko jarduna arrunta egiten zutenak zeuden, eta beste taldean ariketa fisikoko programa espezifiko bat gurekin egite zuten. Bi saio egiten zituzten astean, eta indarra eta orekako ariketak burutze ziren. Indarra eta orekako ariketak personalizatuta zeuden, eta denbora aurreran zijoan einean, pixu gehiago sartzen juten ginen bakoitzaren gaitasunen arabera. Saioetan hasteko beroketa ariketak egiten genitun, jarraian indarra lantzen genuen mankuernekin eta oreka ariketa ezberdinak egiten genitun, eta bukatzeko gomendatzen genien beraien eguneroko bizitzan ibiltzeko aholkuak ematen genien. Hau da, beraien ibiltzeko ohiturak haunditzen juteko animatzen genitun. Eta horrela lantzen genuen, beraien gaitasun aerobikoa edo ibiltzeko, eta gero eta denbora gehiago eta denbora luzeagoz ibili ahal izateko gaitasuna lantzen genuen. Lehenengo programa hontan ikusi genitun, hobekuntzak ikusi genitun, adibidez funtzio fisikoan. Gorriz ditugu interbentzio taldean edo ariketa fisikoko programan parte hartu zuten pertsonen datuak, eta urdinez ditugu ariketa fisikoko programatik kanpo beraien eguneroko jardueretan jarraitzen zuten personak. Bertan ikusi genuen, ariketa fisikoko programan parte hartu zuten personek funtzio fisikoa nabarmenki handitu zutela 6 hilabetetan zehar. Gainera, erorketetan ere emaitzak onak izan ziren. Horrela, interbentzio taldean azaldu ziren erorketak jeitsi egin ziren. Hala ere, desentrenamentu bat ere ikusi genuen. Hau da, 6 hilabeteko iraupena izan zuen gure ariketa fisikoko programak. 6 hilabete horiek pasata ariketa fisikoko programa egiteari utzi ziotenez, onurak galdu egin genituen, bai funtzio fisikoan, zein erorketetan. Hemen ikusten dugu interbentzioko taldeak, interbentzioa iraun zuen bitartean erorketen kantidadea mantendu egin zela, eta aldiz, interbentzio programa bukatu zenean, erorketa horiek gora egin zuten. Beraz, desentrenamentu batek onurak galdu arazten ditu. Egoitzetan egin genuen lehenengo programa hortan ikusi genuen ariketa fisikoaz gain, komeniko litzatekela baita ere, ariketa kognitiboa edo memoria eta kalkuloko ariketak sartzea. Horregatik, bigarren proiektu bat burutu genuen eta ja bukatzear gabiltza azkeneko partaideekin
gabiltza lanean. Eta bertan, partaideak 3 taldetan sailkatu genituen. Lehenengo taldeko partaidei ibiltzeko aholkuak eman genizkien. Bigarren taldeko partaidei ariketa fisikoko programa batean parte hartu zuten, astean 2, ordubeteko saioak, eta abar. Eta 3. taldean, eta hau izan zen berrikuntza, parte hartu zutenek egin zituzten ariketa fisikoko entrenamendu bat, eta era berean, pesak altxatzen ari ziren momentu berean, egiten genizkien kalkuluko ariketak, edo animalien zerrenda bat esan behar zuten, edo memoriako ariketa bat egin behar zuten, ariketa fisikoa egiten ari ziren bitartean. Ikerketa hontan ikusi genitun emaitzetan, 2 taldeek hobetze zuten hauskortasunean adibidez, bai ariketa fisikoa egiten zutenek eta baita ariketa fisiko gehi memoriako ariketak egiten zituztenek hobetu egiten zuten bai hauskortasunean eta baita funtzio fisikoan ere, oraingoz hauek ditugu lehenengo emaitzak, baina esate dizuedan moduan bukatzen ari gea interbentzio fase horrekin eta hemendikan aurrera emaitza gehiago eukitzea espero dugu. Gipuzkoan baita ere, 3. ikerketa batekin gabiltza, Zita-Alzheimer Fundazioarekin elkarlanean egiten dugu ikerketa lan hau, eta berez luzenantz begirako ikerketa bada. Hau da, 4 urtetik behin, pertsona berdinei balorazio batzuk egiten dizkiegu, eta horrela ikusten dugu denbora aurrerantzi joan heinean, pertsona horiek nola evoluzionatzen duten. Ikerketa honen helburua da, jarduera fisikoko ohiturek, egoera fisikoak eta parametro biokimiko batzuk ze erlazioa duten Alzheimer gaixotasuna eukitzeko arriskuarekin. Ikerketa hontan ikusi dugun ondoriotako bat izan da, egoera fisiko hobea duten pertsonek, kasu hontan, gaitasuna aerobiko hobea duten pertsonek, likidozefalorrakideoan aurkitu genuen Alzheimerreko biomarkatzaile baxuagoak zituztela. Gaitasuna aerobikoa da, pertsona batek, ariketa bat egiten duenean, bere bihotz eta arnas funtzioak nola erantzuten duen. Hau da, arnas ez duka hasi baino lehen, ariketa fisiko gehiago egiteko daukanean pertsonak. Eta lehen esan dizudan bezala, Araban beste ariketa fisikoko programa bat burutzen ari dira, kasu honetan, hospitalizazio bat pairatu duten pertsonak dira parte hartzaile, eta Bizkaian Kirol RZ izeneko ikerketa proiektu bat dago martxan. Kirol RZ-an egiten deguna da, ambulategiko mediku baten kontsultara doan persona batek, medikuak ariketa fisikoa egitea aholkatzen baldin badio, medikuak bidaltzen dio kirol zentru edo kirolean adituak diren espezialista batzuengana. Eta hauek gomendatzen diote modu personalizatu batean ze ariketa fisikoko programa egin behar duten bere egoera, osasun egoera hobetzeko. Eta Bizkaian baita ere, populazio gazteagoarekin lan egiten dugu hezur dentsitatea neurtzeko. Honekin lortu nahi deguna da, populazio gazteetatik osteoporosia aurre ikusteko parametroak bilatu nahi ditugu. Eta hemendik aurrera zer daukagu eskuartean, oraindik hasteko edo berehala hasiko ditugun, ze ikerketa proiektu ditugu. Gipuzkoan, adin berri foru aldundiko diru laguntza batekin, egingo dugu adineko egoitzetan ariketa fisikoko programa bat. Baina kasu honetan, parte hartzaileen onurak aztertzeaz gain, aztertu nahi ditugu zaintzaile profesionalengan ariketa fisikoko programa batek adinekoek parte hartzen duten. Ariketa fisikoko programa batek ze onura ekar ditzaken zaintzaile profesionalei. Beraien bajetan, beraien min muskularretan, gainkargetan eta abar. Eta guzti honek ze inpaktu ekonomiko eduki dezaken ere aztertu nahi dugu. Horrela, etorkizun baten, ariketa fisikoko programak
egoitzetan modu sistematizatu baten jarri ahal izateko, eta ez modu puntualean. Bizkaian, exoeskeletoekin edo kanpo eskeletoekin lan egiten ari gara. Kanpo eskeleto hauek nolabait mugimenduan laguntzen digute eta gure muskuluek egin ezin dezaketen indarra egiten laguntzen dute. Kanpo eskeleto hauek erabili daitezke edozein lan arlotan eta zaintzaileetan interesgarria izan daiteke, zaintzaileek eduki ditzaketen muskulu lesioak gutxitu ahal izateko. Era berean, exoeskeletoak esklerosia anizkoitza duten pertsonekin ere aztertzen ari gera, esklerosia anizkoitza duten pertsonek, dakizuten moduan, muskuloen indar galera eta mugimendu galera bat daukate eta exoeskeletoak horretan lagundu dezakelakoan gaude. Guzti hau egiteko diru laguntza hainbat erakundetatik jasotzen dugu. Bukatzeko nahi nun gure Eitxinon taldeko mezua bota, bizitza osasuntsu eta bizigarri bat edo estimulante bat opa dizuet. Eskerrik asko. Maiderrek itzein digun zahartzaroakin lotuta, itzein nahi dizuet edadetuen belarri eta sudurretaz. Ez dakit noizbait fijatu zeaten edo pentsatu dezuen hontan, baino jende edadetuak belarri eta sudura handigok dauzkala gaztek baino. Kontuatu zeate hortaz? Badao zientzia honen atzen, guazen ikustea. Lehenengo gauza eta belarriekin lotuta, beste gauzatxo bat, belarri handik bizitza luze baten ondorio diala pentsatzea, oso errotuta da hemen, igual ezain bestea, igual anekdota bat bezala da, baina kultura txinatarren eta orientaletan adibidez, asko esaten den gauza bat da, eta jende edadetuaren belarri handik lotzen dira askotan, baita pertsona horren maila ekonomikoarekin edo gizarte mailakin, adibidez, edozein enperadore edo errege txinatarren irudi bat bilatzen badezu ikusko duzu beti belarri handik dauzkala. Eta ez dakit kontuatu zaten, baina adibidez Buda jainkoak beti dauzka belarri oso handik behiratu hemengo iruditan, arrazoia hoi da. Kultura txinatarren belarrin tamaina pertsona horren garrantziakin lotuta daolako. Eta asko bizitzean seinale bat omen da. Baina egia da edo ez, edo bakarrik da anekdota huts bat. Hemen, 5 minutu hauetatik ikasi behar dezuen gauzatxo bat. Zertazin dauden sudurra eta belarria, kartilagoz. Kartilagoa, 3 motatako izan daiteke, hialinoa, da lehenengoa, hau daukau artikulazion, sudurra, material ontazin da dago, baita saietzen muturrak kartilago ontazin da daude. Bestea da kartilago elastikoa, gehiago doblatzeko gaitasuna daukana, kasu honetan belarrik kartilago mota ontazin da daude, zuntz elastiko dauzkana, eta 3. da kartilago aritsua, edo fibroso, hau gogorra da, esponja baten lan aiteu gorputzen, eta kolpek jasotzen dituzten zonatan daude, adibidez, meniskoa, bizkarrezurreko hornoak, edo masaiezurra, esponja lan horiek egiteko. Zetik aipatzen zuen kartilagoa, ze batzuk pentsatu dezakete, belarrik handitzen diala, kartilagoa hazi iten dalako edadetuk itegean neurrin. Eta hau ez daula, gaur egun badakigu kartilagoa hazi egiten dala, bai, baina 40 urte dauzkagun arte. Momentu hortan kartilago gehiago ez gehagai ekoizteko, eta gainea aztea daukaguna suntsitzen. Geroz eta kartilago gutxigo daukagu. Orduan nola da posible belarrik handitzea, kartilagoa ez bada handitzen. Eta honekin batea baita, aprobetxatzet esateko, bizitza guztin zehar kartilagoa azteko gaidan animali gutxinetako bakarra marrazoa dala, eta horregatik, esategue, sasi zientzian eta medikuntza alternatibon, marrazoan kartilagoak ezaugarri ia mirarik inditzakela, baina ez da egia, baina jakin arrazoia hori dala. Zein da orduan belarrik handitzeko arrazoia? Hau da gure etxaia, gravitatea. Ez aziten dala, baizik gravitatea. Belarrik, kolagenozin daude,
kolagenoa eta elastina muelle malguki batzuk bezala dira, eta gu malguki bati pixua gartze bai jau 40 urtetan zehar gertatuko da, hoi luzatu ingo dela. Ezin du gehiago eta pixkanaka erori egingo da. Hoi da arrazoia belarrik edadeakin handitzeko, gravitatez eroriten diala. Gainea zenek eutxi behar dio kartilagoai, belarrian eta suduran azalak, baina azalare bai aldi beren kolageno eta elastinaz osatuta dago, eta honek pixkanaka indarra galtzeu ahulduitea eta eroriten dago adibidez besotan nahiko efektua horre bai ikusi ezakegu. Eta honi buruz ikerketak india, belarrik handitzen dian edo ez? Bai, British Medical Journal aldizkarin argitaratutako ikerketa baten arabera, belarrik handitu iten diala frogatuta dago, eta gaina neurtu inzuten zenbat azteian belarrik edadeakin. Ez dakit ze pentsatzen zuen, edo aurre ideian bat daukazuen, milimetro bat, 2, 5, bueno, 200 piko pertsona aztertu zituzten, beraien belarrik neurtu zituzten, eta ondorio izan zen, 40 urte bete eta gero, urtero 0,22 milimetro handitzen diala belarrik. Honek esan nahi du gutxi gora bera 10 urtetan milimetro bat handitzen diala arkatz baten punta, gutxi gora bera. Hauxe esan nahi zuena, ez dakite mendik maiderrek atea dezaken interventzion bat belarrik baita hor ariketak iteko eta erorketa hori saiesteko, baina errealitatea hau da. Eta, bueno, hau da ondoriotako bat, eta pixkat 0,22 milimetro hauei garrantziak entzeko, esateko gaber, ez da horren txarra. Kontatu nahi nizkizuen zerrendatxo bat asko dia eta zerrendatxo bat indet, ze beste kalte dauzkan zartzaroak, kontatuko zate 0,22 milimetroik ez diala inbesteako. Adibidez zartze gehanen, giltzurren funtzioa galdu iten da, entzumena galtze deu, batez egoiko tonuak, ikusmenare bai, lehenengo gertukoa eta gero urrutikoa, muskulo masare bai asko galtze deu, garunak denbora gehiago behar du informazioa prozesatzeko, eta baita epe motzeko memoria oso kaltetuta gehatzea. Bueno, 0,22 milimetroiek ez zian hain txarrak, ezta? Eskerrik asko. Kaixo, arratsalde on guztioi. Hasi baino lehen Zarautzon erakundea eskertu nahiko nuke ekitaldi honetara gonbidatzeagatik. Ni Saio Ostolazale honda naiz, zarauztarra, eta gaur bakterioen aurka erantzun azkarra ematen duten teknologiari buruz hitz egingo dizuet. Lehendabizi, nire burua aurkeztu nahiko nuke. Beno, ni 2008an telekomunikazio ingenieritzan lizentzatu nintzen Teknun Nafarroako Unibertsitatean, Donostiako fakultatean. 2008 bertan Italiara joan nintzen karrera amaierako proiektu egitera, eta proiektua bukatu eta gero enpresa berdinak lan eskaini zidan berazan gelditu nintzen. 2010an Halifaxen hasi nintzen lanean. Halifax enpresa italiarra da eta medikuntza diagnostikorako tresnaria eta erreaktiboak garatzen ditu. 1998an sortu zen enpresa, 140 lankide ditu. 2017an hau da lehengo urtean 34 milioi euro fakturatu genituen eta 2022ko proiekzioa 60 milioi euro fakturatzea izango da eta ez da erronka erresa. Beno, 100% enpresa italiarra da, 2 egoitza ditu Italia bertan, bat Paduan dago, komerzializazio ofizinak dituguan, eta nian bizi naiz, Veneziatik 20 kilometrotara oso toki polita, norbait bisitan etorri badu, eta bigarrena Udinen dago, han I+D eta instrumentu eta reaktiboen produkzio guztia egiten da. Udine gainera, Eslovenia eta Austriako mugatikan oso gertu dagoen hiri bada. Beno, Halifax azken urteetan munduan zehar ere bere egoitzak irikitzen hasi da eta orden kronologikoan lehena Rusian izan zen, Moskun, gero Bartzelonan, hurrengoa Shangaien Txinan, laugarrena Dubaien eta azkena ekaina honetan Sao Paulo Brasilen iriki dugu. Eta honez gain, beste enpresa askorekin dugu kolaborazioa mundu guztian, bereiek gure produktuak distributzen dituzte eta momentu honetan 102 herrialdetara esportatzen ditugu gure produktuak.
Beno, esan bezala, bakterioen aurka erantzun azkarra emateko teknikei buruz hitz egingo dizuet. Eta pixkat kokatzeko. Bakteria hitza greziako hizkuntzatik dator, eta bere esanahia bastoia da. Zergatikan, hau ez, 17. mendean, mikroskopioa deskubritu zutenean, bakterioak ikusteko lehen instrumentua izan zen, eta garaietan ikusi zuten bakterioek bastoi forma zuten. Beraz, bakterio hitza eman zitzaion. Gizakien gorputzean 40 bilioi zelula ditugu eta 30 bilioi bakteria. 3 kilo pixatzen dituzte bakteria hauek, eta erdiak aparato digestibo edo digesto operatuan daude kokatuta. 16.000 bakteria espezie desberdin daude mundu guztian, eta horietatik 3% bakarrik da gaiztoa edo patogenoa deritzona. Hau da, gaixotasunak sortzeko ahalmena dutenak. Eta bakteria hauengatik ditugu tuberkulosia, kolera, sifilia, eskarlatina eta beste hainbat gaixotasun. Eta okerrena, bakteria hauek pertsona batzutik bestera pasa daitezkeela. Hau da bakterioaren estruktura. Kanpoan pareta eta kapsula bat du, eta bakterioa gorputz unizelularra da. Eta zelula guztiak bezala ugaldu egiten dira. Ugalketa prozesu honetan, bakteria amatik 2 bakteria berdin ateratzen dira. Eta bakteria bakoitzak bere denbora behar du, baina gutxi gora bera, bakteria bakoitza erdibitzeko 20-40 minutu behar dira. Honek zer esan nahi du? Bakteria batetik 24 ordutan 5.000 milioi bakteria sor daitezkeela. Eta zer egin behar dugu bakteria patogena hauen aurka? Antibiotikoak erabiltzen ditugu. Antibiotikoak mikroorganismoak dira, eta bakteriak hiltzen edo beraien erdibitze prozesua geratzen dute. Beraz, antibiotiko espezifiko batzuk daude, bakteria espezifiko batzuentzat. Zer gertatu da, azken urteetan, kultura edo gauzak soluzionatu nahian, antibiotiko asko hartzen hasi gara. Eta honek ze ondorio eduki du. Bakterioak ere, eta natura inteligente den bezala, defenditzen hasi dira, eta beraien estruktura mutatzen hasi dira. Honek ze esan nahi du. Mutazio honekin antibiotikoi erresistentzia sortu dute. Beraz, leheno antibiotiko batek bakterio horren kontra funtzionatzen batzuen edo eragiten bazuen, gero erresistentzia horregatikan antibiotiko horrek ez du lan eragina izango bakterio horrengan. Beraz, 21. mendeko erronka handienetarikoa bihurtu da antibiotiko berriak aurkitzea, bakterio resistente hauen kontra eragina izateko. Eta hau da galdera. Zeinek irabaziko du lehiaketa edo gerra hau? Bakterioek berak mutatuaz edo gu zientziakin antibiotiko berriak sortzeak. Nik espero dut, benetan, bigarrena izatea, baina bidea luze izango da. Ez dakit, aitu edo entzun zuen sepsia edo septizemiari buruz hitz egiten. Sepsia da, bakterio patogeno hauek odolera joaten direnean, eta odolaren bidez gorputz guztian banatzen direnean. Zoritxarrez, azken urteetan, heriotz kausa bezala minbiziak, bihotzekoak, iktusak eta asko haitu ditugu ez. Septizemiak heriotz kantidade handiagoak sortzen ditu. Esan dezakegu lehen gortean, 20 milioi kasu septizemiko egon direla mundu guztian zehar, eta 1 milioi bat pertsona baino gehiago hil direla. Eta 2018an pertsona bat hiltzen da 2 minuturo, septizemiagatikan. Eta gauza larriena da, bakterioen erresistentzia hauen gatikan 2025erako pentsatzen dena pertsona bat hilko dela 2 segunduro. Ez dizuen nahi larritu, baina hauek dira datuak. Beraz, bakterioen infekzio sistemikoi dagokienez, antibiotiko egokien diagnostikoaren atzerapenak orduko gainera gaixoen 7% handitzen du heriotz probabilitatea. Eta mundu guztietik, hau munduko arazoa da, eta mundu guztietik hasi zaizkigu seinaleak ailatzen. Adibidez, hemen hiru adibide jarri dizkizuet, bat erresuma batuan, de Telegrafe aldizkarian ateratzen artikulua, gizona hau septizimerekin iritsi zen ospitalera, eta diagnostiko ona
berandu eman ziotenez, bere besoetak galdu zituen. Eta gero historia honetan basatuta, pelikula bat egin zuten Starfish deitutakoa 2014an. Eta gero Estatu Batuan eta Espainia bertan, telebistan programa nagusienetan medikoak imitatzen dituzte edo bakterien erresistentziai buruz hitz egiten da, jendea kontzientziatzeko, ez? Honez gain, nazioarteko erakundak sortzen hasi dira, adibidez Global Sepsis Alliance nazioarteko esperientziak elkarbanatzeko herrialdeen artean, edota kongresu kliniko zehatzak egiten dira gai honi buruz. Aurrena, orain dela 2 urte izan zen. Beraz, ze gertatzen da? Momentu honetan, nola funtzionatzen du laborategiak ospitalekoak, ez? Pertsona bat iristen da, medikoak ikusten du, septizemia kasua dela sospetxatzen badu, odolakina edo muestra hartzen dio, eta odol hori analizatu egiten da, ea bakteriak dauden edo ez. Prozesu hau analizatzeko gutxi gora beraz 8-tik 24 ordutara dijoa. Ordu horietan positiboa ematen badu, lagin horretatik bakteria aislatu behar da, eta aislatu ondoren susceptibilidade froga egin behar da. Susceptibilidade froga da bakteria hori ze antibiotikok hiltzen duen testa. Así que antibiotiko desberdinak probatu behar dira. Así que prozesu guzti honek gutxi gora bera gaixoa ospitalera iristen denetikan 3 egunetara dugu emaitza. Oso berandu da. Beraz, medikoak zer egiten du? Terapia empiriko bat ematen hasten da. Eta terapia empiriko hau antibiotiko koktel bat ematea da. Baten batek funtzionatuko du, hola esaten dute, ez? Orduan, gure Halifaxek eskaintzen duen konponbidea honakoa da. 2 instrumentu dauzkagu, batek Idone izena du eta besteak Alfred 60. Idonek odol positibotikan, zuzenean, minutu batean identifikazioa, bakteriaren identifikazioa egiten du, eta Alfred 60ek zuzenean ebai hemokultibotikan 3-5 ordutan susceptibilidade emaitza ematen du. Honek ze esan nahi du, 3 egunekin konparatuta 5 ordutan erantzun bat dugula medikoarentzat. Eta ze teknologia dago instrumentu hauen atzean, ez? Hau da, ez dugu magiarik egiten. Idone instrumentuan teknologiak FTIR izena du, FTIR de Fourier Transformed Infrared da, eta hitz sinpletan esplikatzeko instrumentu barruan izpigorri bat dago, infragorria. Izpi infragorri horrek lente batzuetan errefraktatzen du, eta neurketa gunera iristen da. Neurketa gune honetan, gure lagina jarriko dugu. Lagina edo aislatutako bakteria bat da, edo zuzenean odol muestra positiboko tanta bat. Orduan, hor bakteriak daude. Bakteria hauek, izpi honekin kontaktuan jarritakoan, energia absorbitzen hasten da, eta vibratu ingo du. Eta vibrazio hori bakteriakiko ez uniko, bakarra da, ez? Beraz izango dugu, vibrazio hori bakterioaren behatzaztarra dela. Instrumentua ikusten duzuen bezala oso txikia da, RS erabiltzen da, eta software batekin konektatuta dago. Beraz, hemen jartzen dugunean muestra edo lagina, irakurtzen den espektro hori konparatuko da ordenadorean dugun base datuarekin, eta minutu batean konparazio guztiak grafiko berdina edo espektro berdina aurkitzen dugunean, izena eta abizenak ematen dizkigu. Eta era politago batean esan da guk bakterien musika neurtzen dugu, vibrazioak. Bestalde, Alfred 60 instrumentua daukagu, eta hemen gure teknologiak light scattering ditzen da. Hau, hemen instrumentu barruan irakurle optiko bat daukagu, laser bat, eta 2 sentsore optiko, bat 30 gradutara eta beste 80 gradutara kokatuta. Eta erantzunak grafiko honetan ematen ditugu. 2 kurba dauzkagu, horia 30koak irakurtzen duena eta gorria 80koak irakurtzen duena. Eta bukaeran algoritmo matematiko bat dauke instrumentuak kurba edo irakurketa hauek erresultatu batean, numeriko batean emateko. Zer gertatzen da, hemen erdian oztopo bat jartze dugu, hau gure reaktiboa da, eta hemen gure likido honetan gure lagina jarriko dugu. Beraz, bere opazitatea aldatzen badu, errefraktutako argia
gero eta handiagoa joango da. Beraz, bakterioak hazten ari badira, kurbak goraka egingo du. Alderantziz ez badago bakteriarik hazten, kurba plano edo horizontal geldituko da. Hori da erabiltzen dugun teknologia. Hauek dira daukagun antibiotiko lista, eta oso importantea da, zein medikuak gaixo bakoitzarekiko bere terapia personalitzatua ematea dauka. Eta hauek dira kurbaren interpretazioa. Beraz, hasierako laginetikan, hemen jartzen dugu gure erreaktiboa, eta erreaktibo honetan jarriko dugu lagin bat hemen, eta medikoak elegitutako antibiotiko, aurrenengo antibiotikoa. Bigarrengoan berdina lagina, gehi bigarren antibiotikoa eta bar. Beraz, nola interpretatzen dira kurbak? Kasu honetan, aurrenengo antibiotikoarekin kurbak hilo egiten dira, zer esan nahi du honek, antibiotiko horrek bakterio horrekiko ez duela eraginik, beraz erresistente izango da, eta alderantziz ez bada bakterioa hazten, ez nahi du antibiotiko horrek bakterio horrekiko eragina duela, eta beraz sensible izango da. Eta hau izango zen soluzioa gaixo horrei emateko antibiotikoa. Beraz, guk proposatutako lan fluxua laborategian, hemokultibotik hasita tanta batekin, minutu batean identifikazioa daukagu egitea, eta bigarren beste tanta batekin, gure erreaktiboan jarrita identifikazioa eukita, medikuak antibiotikoa panela dauka elegitzea, eta bukaeran 3-5 ordutan azken emaitza ematea. Honek ez nahi du, 3 egunetikan 5 orduta aurreratzen dugula emaitza hau. Eta adibide konkretu bat emateko, Madrileko Gregorio Marañonek gure instrumentua edo tresnarak erabiltzen dituzte, eta azkenengo mikrobiologiko Europeako Kongresuan, apirilean Madrilen bertan, Sánchez Carrillo doktoreak esan zuenez, eta honek asko larritu zidan, gaixo erizten denean eta terapia empirikoa ematen haste zaionean, 30% kasuetan terapia hori ez da egokia. Beraz, 3-5 ordutan erantzun azkar aukitzeak gaixoaren bizitzak salba dezake. Eta eskerrik asko. Hauxe da. Bueno, ez dakit, zemuzko gorputzakin zaudeten, intsektuta zitzein da gero, belarrita zitzein deu, eta, bueno, hain datorrena ez da atzen gehatuko. Hau, bueno, gaia bateatzeten askotan pena eta dana emateiz esatet. Pertsona hauek etorri dia honea zientzia entzutea, eta nik gorputxarrakin utzi behitut. Baina, bueno, oain mikroorganismoen paradisuaz itzeingo dizuet. Eta zein da mikroorganismoen paradisuetako bat, hau, zikinkeriz betetako komun bat. Eta ze ikerketa daude hemen, ze mikroorganismo daude hemen, baina hau norbaitek ikertu indu. Eta honekin batea, beste misterio bat eta zitzeingo dizuetala, komuneko tapakin zein behar den. Jetxi, iriki, noiz jetxi behar da, badaude ikerketak, bai. Eta guzti honek emateit, gai honen ikerlari, aitzindaria izan zen pertsona. Hemen daukazue bere ikerketak egiten, hau Charles Gerba jauna da. Eta 75. urten ikerketa desente argitaratu zituen komunetan dauden mikroorganismoi buruz. Eta lortuzun neurtzea, ustuketa bakoitzen, hau da kakaite deun bakoitzen, 10/12 mikroorganismo askatzen ditugu. Hau izango zen bat eta 12 zeroz jarraituta. Hoietako 1000 eta 1000 arten patogenok izan daitezke edo infekziosok. Eta ikusizuna, Gerbak zen, bomba tiratze badeu tapa jetxi gabe, urak bioaerosol bat osatzen dula germen hoiekin, eta gorotz germenen bioaerosol bat gehatzeala komun hortan. Bere ikerketak intzitun, komunetan zeuden mikroorganismoak puntu desberdinetan aztertuta, eta ikusizun, gorotz germen infekziosoz osatutako aerosol hau, 2 metroko diametron edatzezala komuneko tazatik, eta 25 zentimetro gora itea zeuzkala. Gutxi gora bera, 61 minutuz mantendu daiteke bioaerosol hau komun barrun. Salmonellak adibidez 12 egun iraunditzake komunen, eta dokumentatuta daude bioaerosol honen erruz gertatutako gaixotasunen kutsadurak, adibidez gripea, gastroenteritisa edo tuberkulosia. Eta baita ikusizun, bomba
tiratze badeu tapa jetxita gero, mikroorganismo patogenoen kopurua 12 aldiz txikigoa zala. Orduan, hau izan zen bere gomendiotako bat. Ikerketa gehiago indiare bai, 2013 beste ikerketa bat argitaratu zen, eta ikusi zuten adibidez, jatetxe baten baldin bada norbait gastroenteritiza daukana, gure maila komunetik zenbat eta gertugo egon, probablegoa dela jatetxe hortatik gastroenteritizakin ateatzeko. Eta ikerketak argitaratuta hemen bai. Eta beste kontu bat, hau baita ikertuta, hemen daukagu gure komuneko taza, eta zer da gutxi gora bera 2 metroko distantzia baino gutxigon komuneko tazatik? Hortz eskuiak. Eta unua doa, hemen bai ikerketak india, gaixotasunen kutsadurai buruz, eta ikusi adibidez, hortz eskuien 60%ak bakteria fekalak dauzkala. Eta esango duzue, baino hau dena zertako, ze aportatzeigu hau jakiteak. Oso garrantzitsua da, adibidez, oentxe, saioak itzen digure, bai, nola ospitaletan gertatu daitezken bakterioen arteko kutsadurant eta komunak foko garrantzitsu bat dira, eta ikerketa hauek balio izan dute garatzeko desinfekzio sistema berrik, baita diseinatzen nahi dira tapa automatikoki jetxiko zaien komunak, eta baita, oaingo bomba normal horien ordez, sukziozko bombak bioaerosoloi barrua sartzeko kanpo batea beharren. Hau esan urrengoa, bioaerosolak. Pasamos a presentar a Josu Olavarría. Josu es alumno del grado de diseño en fabricación mecánica en esta casa, en Antonianos. Y el proyecto que nos va a presentar lleva como título Control de un edificio inteligente a través de un smartphone. Aldi kapasaka bote bat emateko, baina jendia do ez dela kapasa o zailtasun askar hortako. Orduan behaintzako ahotsa bidez, erresago izango da bote bat emateraino. Eta hortako sortu dugu Google edakan Siri eta Alexa eta horiek bezala, gu deitu dugu Snowboy. Eta hori entzute unian agindua jasotzeko prestatzea. Snowboy, kaixo. Kaixo Zarautzon, zer moduz zaudete? Eta agindu desberdinak erantzutea, adibidez, Snowboy. Snowboy. Zein da logelako temperatura? 22.90 gradu. Snowboy. Piztu telebista. Telebista piztuta. Taldi berian, horrekin aginduak ematen ditartean, berdin dakat, hemendikan, zehatzia, kontrolatzia. Eta azkenean, ondorioak. Gune deuna teknologia gizakiaren beharreta moldatu, ez deuna beste beharrikan sortu. Eta azkenikan berriro nahi ditzen datua gordetzea buruz. Guazko preokupatu gat datuak gu gordetzeataz. Bestetan Alexa, Siri eta Googleen horiek 3 mate gordetzea ditu. Horrek esan nahi du. Gu gure datu aldin, behaiek gure datu azka, Zenet, nik irekitza aldin bat goizian, etxeko atia, goizeko 8 baki etxetik aten nahi zela. Eta botatzen nahi 8 baki noiz botatu nahi zen. Orduan gure izitzan patroi bat iteko kapasa izango zian. Gu preokupatu gara, orduan guk dena almazenatzia. Automatizazioeteko derrigorrez, zatun behar da, datuak erregistratuta gatu behar dira. Eta hau izan da, proiektua, eskerrik asko entzutatik eta duda matola aldin badago. Ja, bukatzen juteko, azkenekoa, Josuk itzen digun adimen artifizialari buruzko, beste azalpentso bat eman nahi nun. Kasu honetan eraikuntza inteligente eta zitzein digu, pentsa eguren baten posible izango dela, etxeak beak jakitea ni gaur nola sentitzen naizen eta ni etxea iristeako preste ukitzea
telebista piztuta, palomita batzuk inda, eta bainera urberoak inbeteta. Baina ez dizuet hontaz hitzein nahi, baizik adimen artifizialak ekarri ditzaken arrisku edo beste kontu batzutaz. Eta kasu honetan, ibilgaiutaz hitzeingo dizuet. Ibilgaiu adimendunak egunen baten, eta ez hemendik askoa, posible izango da, gu gidatzen jun gabe, kotxea iristea jun behar duen tokia. Hortako hainbat sensore beharko ditu eta kontun hartu beharko du bere ingurun dauden gauza guztik. Eta honekin, egoera baten aurren jarri nahi dizuet. Pentsa, kotxe adimendun bat, gidaririk gabe. 80 kilometro orduko abiaduran. Eta barrun dijoa, neskato mutiko bat, 10 urtekoa. Baten kotxe hau aurrea doala, karreteran agertzen dira 3 ume. Milisegundu batzutan kotxe horrek erabaki bat hartu beharko du. Aurrea jarraitu eta 3 ume horiek hil, edo, pentsa, giro bat eman dezakela eta zuaiz baten kontra jo eta kotxea eta barrundoana hil iten diala. Kotxeako erabaki beharko du. Eta ez dizuet galdetuko, pentsatzen nahiko zeate, galdetu behar dizuetela zein behar duen kotxeak, ez. Galdetu nahi dizuetena da, kotxe hoi zuena balitz eta barrundoana zuen seme edo alaba, ea kotxe hoi euki nahiko zenuten edo ez. Pentsatzeko kontu bat eta erabaki beharko deuna, ze kotxe bat adimenduna da momentun, arau etiko batzuk eman behar dizkiogu, olako momentutan inbehar dunakin. Eta horri buruzo ikerketakin dia ikusteko ze pentsatzen deun. Eta balantzan jartze dunen, egia da, ikerketek frogatu dutela utilitaristak gehala, hau da, denok nahiko argi daukau, hobea dala pertsona bat hiltzea 3 hilordez, baina aldi beren oso egoista gehala, eta pertsona hoi gure gertuko norbait bada, gure erantzuna ja aldatu iten dala. Hau da, zentzu hortan egoista gehala ere bai. Honi buruz aspalditik ezagunak dira, tranbiaren dilema bezala ezagutzen dianak, ez dizuet eskatuko erantzutea, baina dilema hori dira, pentsa tranbia bat doa, eta guk aukera daukau, palanka bati emanez, tranbia hori desbideratu, eta 5 pertsona hil beharren bakarra hiltzea, zeingo genuke, denok nahiko argi daukau, bat hori hiltzeko palanka aktibatuko genukela. Kontu aldatuko zen, pertsona bakarroi, baldin bada, pentsa gure aita, gure semea, gure familiko norbait, eta beste 5 ez ezagun baldin badia. Edo palanka bati eman beharren, pertsona bat bota behar baldin badeu trenbidea tranbia hoi gehatzeko, botako genuken edo ez, palanka bati ematea oso erresa da, baina pertsona bat botatzea jartze dunen, askok ezezko erantzuten duten, naiz da, pertsona bat hilko dan 5 salbatuz. Esango izuet, hau dena erabakitzeko MIT institutoak martxan jarri dula inkesta moduko bat, interneten daukazue eta edozein sartu daiteke bertan, olako dileman aurren zein behar dan erabakitzeko eta ikusteko ze arau etiko eman behar dizkiogun kotxe adimendun bati, eta aztertu dituzte ia 250 herrialdetako 40 milioi erantzun baino gehiago jaso dituzte, dilema hoi buruz, sartza daukazue, izena du la makina moral, edo moral machine, eta bertan test batzuk agertzen dira, justo momentu hortan da ordenagailua behar momentu bakarra, ikusteko test horrek erakusten dizkigun erantzunak nolako dira, eta beti jartzen dizkigu 2 aukera erabakitzeko, kotxe horrek zein behar du, alde batea jun, hori da. Olako galderak planteatzen dizkigute, kotxe bat aurrea doa, eta aukera dauka emakume bat, gizon bat eta ume bat hiltzeko, edo beste aukera izango zen, beste erraia pasa eta hilko litzake katu bat, ume bat eta eskale bat. Zeingo genuke, aukeratzea daukagu. Kasu honetan, jendean gehiengoak bigarren aukeratuko luke, argi daukaguna denok, katu bati garrantzi gutxi ematen diogula pertsona bati baino.
gauza komplikatzen doaz, pixkanaka, batzutan kotxen doaz bost pertsona eta bost pertsona atropeiatu ditzakeu, zeingo genuke, ezkerrekoa, eskubikoa mendia kontun hartu behar da, hemen daudela 3 ume, kotxen zarrak doaz, orduan hor pixkanaka doaz harakatzen ze arauetiko dauzkan gure burun sartutan, naiz da kasu askotan ez kontuatu. Batzutan sartzen dute adibidez semaforo bat. Kasu honetan semaforoa berden dago, eta orduan kotxe honek zin beharko luke. Berden pasatzen nahi dian pertsona horiek hil, edo kotxea desbideratu eta pertsona horiek salbatu. Kasu honetan, zarrak dia kotxen doa, bi ume barkatu, gaztek dia, zein beharko luke kasu honetan. Hemen ja, zalantza gehiago sortu daitezke. Bueno, balako 15 bat galdera iten dituzte, sartzegean bakoitzero, eta esandako emaitza guztik aztertuta gero, ondorio nahiko, ondorio bitxi hobekatea dituzte behintzat, lehenengoa nahiko argi daukau, pertsonak animalik baino lehen hil behar diala, baita gazteak zarrak baino lehen, naiz eta hau kulturan arabera ez da berdina, adibidez, herrialde asiatikotan ez daukate joera hau gaztek hiltzeko, nolabait zarrekiko errespetua edo beste modu batek ikusten dute kontua, baita oroar saiatzen gala arauak betetzen dituztenak ez hiltzen, hau da semaforoa berden pasatzen nahi dianak gutxi goten hiltzeitugu gorrin pasatzen nahi dianak baino, argi daukau alik eta jende gehien salbatzen saiatze gehala, eta esan bezala kulturaren araberako erantzuna jasotzen diala, baina guztiontatik ondorioak ateatzen nahi dira eta noizbait, erabaki horren aurren jarri beharko dugu momentuz igualez, baina egun ematen kotxeak benetan erabaki beharko duzein, pentsan leheno jarritako neskato mutiko horren kasua, kotxen duana, eta 3 ume aurretik eraman ditzakena edo ez. Beraz, izan beharko genuke altruistak edo egoistak erosiko algenuke olako kotxe bat, eukin nahiko genuke gure semea gure alaba olako kotxe baten barrun, bueno, oaingoz galderak, irikita daude. Eskerrik asko. Bueno, lo que decía, llegamos al final. Yo lo primero quiero aprovechar para agradecer que hayan confiado en una ingeniera para hacer una presentación de un acto, ya siento el despropósito, y también agradecer a la organización que haya puesto el foco sobre el talento joven y sobre todo sobre el talento femenino, ¿no? Aprovecho un milisegundo para hablar de mi libro, porque qué falta necesitamos de mujeres científicas y tecnólogas que sean visibles. Este año hemos tenido suerte con los premios Nobel y hemos tenido 2 mujeres premiadas, pero el otro día, fijaos, leía que en 1964, cuando le dieron el premio Nobel a Dorothy Hodgkin, los titulares de prensa de Reino Unido eran ama de casa de Oxford gana un Nobel. O sea que es importantísimo que tengamos estas mujeres increíbles y excelentes desarrollando su papel y sobre todo contándolo para que nuestras niñas y nuestras jóvenes se animen a cursar carreras científico-tecnológicas y sean partícipes, como decía Josu, de diseñar la tecnología del futuro. Así que eskerrik asko a la organización.